Zure erosketa jasangarriago egiten duten keinuak. Pentsatu alduzu inoiz, zenolako ingurumen impactua egiten dugun elikagaiak erostera joaten garen bakoitzean? Euskadiko elikadura, ingurumen eta mugikortasun eta logistika klasterrek ohikoenak diren erosketa ereduak aztertu eta CO2 emisioak kuantifikatu ditugu. Orain badakigu erosotasuna, kalitatea eta aurrezkia direla erostera joaten garenean gehien baloratzen ditugun alderdiak, baina baita bi pertsonatik batek gure elikagaiak modu arduratsuagoan erosiko genituzkela ere, gure ohiturek ingurumenean zenolako eragina duten jakingo bagenu. Beraz, datu batzuk emango dizkizugu modu jasangarriagoan erosial izan dezagun. Pentsatuko duzun moduan, oinez joatea autoz erostea baino hobe da. Izan ere, dendara oinez joaten zaren bakoitzean, nabarmen murrizten dituzu CO2 emisio baliokideak. Eta bazenekien online erosita dendetako energia kontsumoa optimizatzen duzula, eta erositako kilo bakoitzeko 25 gramo CO2 baliokide gutxiago isur ditzakezula? Zure online eskaerak, oinez jasotzea, zure inguruko saltokietako leiatiletan, karbono aztarna murrizten laguntzen duen keinua da. Hala ere, erosketa etxera eramatea behar baduzu, emisio gutxiko ibilgailuak, furgoneta elektrikoak edo orga bizikletak erabiltzen dituen etxez etxeko zerbitzua da aukerarik onena. Mota horretako garraioek erosketak multzokatzeaz eta ibilbideak optimizatzeaz gain, ia 160 CO2 baliokide gutxiago isur dezakete. Eta erosketa prozesuan inpaktu gehien joan etorriek izan arren, pentsatu errazia poltsa bat berrerabiltzen duzun bakoitzean, zure emisioak ia 160 murrizten ari zarela, erabilera bakarreko plastikozko poltsa batekin alderatuta. Keinu guztiak dira baliagarriak zure erosketa jasangarriagoa egiteko orduan. Ez ahaztu zure erosketa planifikatzea eta tokiko eta garaiko produktuak aukeratzea. Food Delivery, elikagaien banaketa eredu jasangarriagoa sustatzen duen elkarlaneko ikerketa proiektua da, Gipuzkoako Foru Aldundiak finantzatua.